Va a darse la vuelta. Voy todo reventado, tío. Horrago, igoera gogorra benetan, jaun Andreok. Igoera gogorra benetan, jaun Andreok. Bortitza, Miguelen erasoa. Eta adit, ez da errena. Horra gero zaio atzean, hor doa, erreferentziak, 15 segundu. 15 segundu momentu honetan, biztan dauka. Bai dudi, indartzu da, berri eman dio. Jo eta jo ari da. Jo eta jo, jaun Andreok, lertu da. Ezinean, lertu da. Mesea gertu da. Lertuta dijoa. Bai dudi, potekin duela. Potekin du igualenetan. Gogorri hasi omen da, Xavier. Bai, horren hankazos horpotan ez da indarrik sobra izango. Erregulazioa. Dirudinez gutxi erregulatu du. Eta hanka sartu du. Bai, bide baina aulagoak diren txirrulariak ere aurreratu egin dute. Nola eraso hori egin? Ikusten da, buri gabeko eraso hauek ez da senyora. Zer duzu Xavier? Bai, nire da bat adoz nago. Izanutxa. Adoz nago. Hor, indau pitin hori gordi izan badu, agian azken gozpeinan gizon azkarra izan da. Nola zuen erasoa joko? Fermin! Bai, Xavier, radozen duzu. Bueno, Fermin! Guazen aurrealdera, moto bataren bila. Bai, ikusi duzu. Zatia handia da, ja! Miguelek ireki duena. Bai, garaipena behatzat izango da. Bai, Fermin, dudari gabe. Horako ez dugu nahi, baina horako potxe egiteko modua edo ez badu. Irabazla ez aztertuko da Miguel, igualetan. Errez doa, Fermin. Bai, emisioa moztu berra dugu. Baina ez ere, urrengo batean, berriz ere izango zebetu... Gai... Ai, Fermin, arnazi hori dago. Urrengo batean ere, egongo gara zuekin, Suizako itzuliko beste etapa gor bat, telebistatik komentatzen. Aio, Fermin, aio Miguel, ondo izan.